Maiatzak bostean larun batean egin genuen seminario bat egungo protokoloa daukaguna eguneratzeko eta berrikusteko. Protokolo hau sortu zen 2013an, izan zen lehenengo idatzia, eta bada protokolo bat Euskal Herriko lau hiriburuetan erantzuna berbera emateko emakume bat erailtzen denean biolentzia matxistaren bidez. Prentxan ateratzen denean erailketa bat, emakume baten erailketa, 24 ordu ondoren egiten da kontzentrazio bat lau hiriburuetan, hemen Iruñako udaletxe plazan da, 8:00, pankarta berberarekin, eta bilatzen duguna da erantzuna gogorragoa izatea eta denen arteko osaketa bat guztien lau hiriburuetan berdina erantzuteko. Hemen esan dezakegu ez dagoela erailketa bat erantzunik ez daukana. Eta gainera badauka erantzuna koordinatuta eta lau hiriburuetan, eta orduan indarra handiagoko erantzuna bat lortu dugu ematea. Nahi duguna da mugimendu feminista ezberdinetatik eta emakume guztien aldetik proposamenak izan eta beraiekin landu protokoloa, benetako protokoloa izatetik eta aktualizatua izatea. Hori izan zen hasiera bat edo esango genuke horrela, ikusteko hiriburu ezberdinetan eta herri ezberdinetan egingo da lanketa berdina, eta hortik joango gara lantzen zerbait aldatu beharreko baldin badago aldatzeko. Eta gero bukatzen dugu hori urrian egongo direla Bilbon Emakume Mundu Martxako internazional topaketa, eta aprobetsatzen dugu deialdi hori egiteko berrikuspen bat protokoloari, eta iraian egongo dira Iruñan hemen bisaio beste egunekoa eta gauz gehiago lantzeko joaten. Baina izaten ari da prozesu luzea, gaude emakume asko iritzi askorekin dena irekita momentuz, eta orduan egongo gara lantzen pixkanaka. Ikusi behar dira gauzak, orain mugimendu feminista kriston indarra handia hartzen du eta erantzunak eman beharko dizkiegu, baina hobeda dena ondo landuta eta koordinatuta eta horrela, bestela eroriko gara koordinazio bat ere gabeko erantzunak ematen, eta hori ez da ideia. Gehiago egin beharko dugula, ziurrena baietz, baina momentu honetan edozein eraiketa emanik badakigu urrengo egunean egongo garela udaletxeko plazan, horrelako deialdietan daudeneak eta elkartearatzeak, erreza da joatea adibidez, komunikabidetan atera den manadako gauza hauetan errezagoa agian ateratzen da joatea, baina horrelako kontzentrazioa daudenean, erailketa baten ondoren edo beste agresio motako ondoren denetara joan beharko ginatekeela, hauek bertan behera utzi arte. Egia esan da, manadako sententziaren ondoren, larun bateko deialdiko manifestaldian mugimendu feministak egin zuela, baina argi daukagu, erailketa, violazio edo edozein agresio sexistarik ez daukala beste baten garrantzia handiena. Guztiei erantzuna eman behar zaie, txartorako egunero pasatzen dira horrelako gauzak eta denak berdin eta garrantzi berdina daukatela. Orduan, lortu behar duguna, eman zen erantzuna horrekin guztientzat ematea, gauzak aldatzea eta hori paratzea eta ez gehiago ez ematea.